Gaueko 10:49 minutu, 1-2 irabazi du Manchester Cityk Real Madrilen aurka Txapeldunen Ligako Liga faseko 6. jardunaldiko norgehiagoka gogora ezagun aurreko norgehiagokan biek ala biek ligako konpromezuak izan zituztela, batetik Real Madrilek galdu egin zuen Bernabeun Celtaren aurka eta Manchester Cityk berriz 3-0 irabazi zion Premierrean Sunderlandi, beraz bi taldeak oso dinamika ezberdinetan iritsi dira eta hau ikusita Xabi Alonso ikasleak eta Pep Guardiola irakasleak honako 11ko hauen aldeko apustua egin dute, batetik Real Madrilek 4-3-3ko ohiko sistema ezarri du zelaian, Thibaut Courtois izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan eskuinaldetik Fede Valverde kapitaina, ezkerraldetik Álvaro Carreras, Asensio eta Rudiger izan dira atzealdearen erdialdean, Tchouaméni jokatu du euskarri moduan Bellingham eta Ceballos laguntzaile zituela barnekaldetik, eta goian Rodrigo izan da eskuinaldetik, ezkerretik Vinicius eta goian Gonzalo García. Pentsatzen genuen behar bada Gullerren aldeko apustua egingo zuela Xabi Alonso, gero Rodrigo puntan ezarri eta Vinicius beste galean, kontuan izanik Kylian Mbappé gaur deialditik iaia kanpo egon dela, azkenerako deialdian sartu du, baina ez du minutu bakar bat ere jokatu Frantziako izarrak, eta hori noski Madrilek falta mota du, ezta? Manchester City berriz 4-3-3ko sistemarekin irten da ere, Donnarumma izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan Mateus Nunes eskuinaldetik, Orrili ezkerraldetik, Guardiol eta Ruben Dias izan dira atzealdearen erdialdean, Nico González jokatu de euskarri moduan barnekaldetik laguntzaile Phil Foden eta Bernardo Silva zituela, eta goian eskuinaldetik Txerki jokatu du, ezkerraldetik Dokuka ze partida egin duen Dokuka aipatuko dugu, eta puntan Erling Haaland izan da. Real Madrid intentsitate handiarekin irten da, partidaren hasieran epailea Clement Tagpin izan ditu erabaki nahiko zalantzagarri batzuk, baina azkenerako denak barrak zuzendu dizkio, eta esan partida inolako arazorik gabe eraman du Frantziako epaileak. Bigarren minutuan, hain zuzen ere, egin behar izan diote lehen zuzenketa, izan ere, zuzenean ere alaxe ikusi dugu, ni behintzat alaxe ikusi dut, hor penaltia egon dela, baina ez areaz kanpo izan da nabarmen xamar, Vinicius erori eginda, bota egin dute, eta ondorioz areaz kanpo falta adierazi du, baina hortikan ez du arriskurik sortzerik izan Real Madridek. Hala ere, nik esango nuke, hasieran Real Madrid atera behar zuen bezala irten dela, zalantza handiak egon dira, Zeltaren aurkako porrotori mingarria izan zen, merengentzat gaur berriro ere Bernabeun euren txapelketa kutxunean, Txapeldunen Ligan aritu dira, eta egia esan zalantza handiak zeuden, are gehiago oraindik Kylian Mbappé etzegoelako, gero horrez gain Huijsen, Carvajal, Militao, lengoan emin hartu zuen, zenbait utzune ditu Real Madridek, Mendy, Carvajal, orain buruz ari naizenak esaten, baina gaur ere arrobiko jokalari batzuk deitu behar izan ditu Tolosako entrenatzaileak, eta egia esan nahiko beteta dauka erizaindegia Real Madridek. Eta lehenengo minutu horietan hala ere intentsitatearekin ikusi dugu Real Madrid, Manchester Cityren zelaian baloi dezente lapurtzen, baina Guardiolaren taldea ez da urduri jarri, badakigu baloia oso ongi mugitzen duen taldea dela aurrera eramaterako garaia, baina lehen minutu horietan Real Madrid gehiago izan da eraginkortasun handiagoarekin, eta nik uste hauxe izan dela gakoa lapurtu ditu baloiak Manchester Cityren ez zelaian, eta ondorioz aurrera egiteko beta izan du. Rodrigo izan da lehen zatian protagonista, badakigu Xabi Alonsok jada aurre denboralditik ere aipatu zuela, ez zuela Rodrigorekin kontatzen, zurrumurru handiak egon dira uda honetan zehar ere Brasilgo muturreko erasoko jokalariak alde egingo ote zuen Txamartin aldetik, azkenerako geratu da, ez da minutu asko izaten ari, baina gaur ezinbestean hasierako 11koan jarri behar izan du, eta esan partida bikaina egin du, eskuinalde horretatik kalitate handia duen jokalaria baita Rodrigo, eta gaurkoan erakutsi du, eta hain zuzen ere,
Beno, aurretik aukera batzuk ere izan ditu Real Madridek, baina 28. minutuan iritsi da partidako lehen gola, hain zuzen ere Bellinghamek, Álvaro Carrerasek intentsitate handiarekin jokatu du Real Madriden zelaian baloia Bernardo Silvaren aurka, ondorioz irabazi egin du, Bellinghami eman dio, Bellinghamek oso ongi egin du aurrera, zulo dezente zituen, esate baterako bat eskuinaldetik, horrili ezpaita ongi iritsi, eta bertan Rodrigo kartu, eta nik uste, Gianluigi Donnarumak Rodrigok erdiraketa egingo zuela pentsatzen zuela, gaurkoan gainera Real Madridek horretarako beta ere bazuen, Gonzalo García puntako erreferentzia nagusia ezarri baitu amaikakoan Alonsok, baina jaurtik eta egin du oso ongi gurutzatu du, eta ondorioz Real Madridentzat bate eta utzekoa egin du, poza euforia zen nagusi Bernabeun, Real Madrid irabazten ari baitzen, baina pozak ez dio asko iraun aurten arazo dezente izaten ari da zenbait alorretan, erasoan kamutsantzean dabil Real Madrid, zelai erdian ere zenbait norgehiagoketan ez du beharko luke nagusitasun hori lortzen, eta atzealdean gainera baloi geldietan ere ikeragarri sufritzen du, eta horren adibide izan da, 35. minutuan nola Bellingham uste dut izan dela, bai, Bellinghamek errazantzean utzi dio Guardioli errematatzen, Thibaut Courtoisek ez du baloia ikusi zenbait jokalari erdian baitzituen, ondorioz nola ala eskuekin oso erdian utzi du, eta horrilik baloia aske ikusi duenean ez du barkatu eta banakoa ezarri du, hau Guardiolaren taldearentzat garrantzitsua izan da, ezpaitziren partida txarra egiten ari, baina egia da Real Madrid apur bat gehiago izaten ari zela, eraginkortasun handiagoarekin ari zen, batez ere Manchester Cityren zelaian baloiak lapurtzen, eta ondorioz hala ere golau funtsezkoa izan da Guardiolaren taldearentzat, eta hortikan aurrera partidaren afera era bat aldatu da, Manchester Cityk gora egin du, nik esango nuke Real Madrid berriro ere zalantzak sartu zaizkiola, pixkanaka Rodrigo Vinicius gaurkoan ezinbestekoak ziren jokalariak, ez, garrantzitsuak izatera dituta zeuden jokalariak apurka ere desaktibatzen joan dira, eta zer esan Dokuren lehen zatia, Dokuk ere gauza ederrak egin ditu gaurkoa, baina batez ere bere arma nagusia abiadura eta izkin egitea behin eta berriz egin ditu, eta Fede Valverderi burua uste ikeragarriak sortu dizkio partidan zehar, zulo ugari ere utzi ditu Real Madridek eskuinaldean, eta horiek zuzendu beharko ditu urrengo partidetarako Xabi Alonsok, egia da urrengo partidetan Doku ainako abiadura eta kalitatea baloiarekin inor gutxik izango duela Real Madriden aurkarien artean, inork ez baldin bada noski, baina bai horre ikeragarrizko mina egin du, eta 51. minutuan benetan batzuetan gauza batzuk ulertzea zaila da. Eta hauxe izan da esate baterako bat. Antonio Rudigerrek bat ere zentzurik ez zuen penaltia egin dio Erling Haalandi. Haalanek posizioa irabazi dio bai, baina biek ala biek buruz joateko beta zuten, baina erraz irabazi dio postua Haalanek, eta bertan Antonio Rudigerrek heldu egin dio, eta epaileak hasieran ez du ikusi, baina gero barretik esan diote, etorri adi begiratzera, begiratu du Clement Arpinek, eta ondorioz penaltia argia izan da, baina benetan sekulako inozokeria egin du Antonio Rudigerrek, inor gutxik ulertuko zuen, eta hurrengo egunetan ziur aski kritikak ere izango ditu Alemaniako erdiko atzelariak, baina alaxe izan da penaltia, eta Erling Haalanek partidan zehar ez da asko agertu, baina nahikoa izan du penalti hori berak eragin, eta gainera penaltia bikain maixuki gainditu du Thibaut Courtois, eskuinaldera beste behin ere ez dugu esan, baina Real Madriden heroia Thibaut Courtois izan da, ikeragarrizko geldiketak egin ditu, baina 43. minutuan ez du Haalanen penalti hori gelditzerik izan. Bigarren zatian gauza asko zituen aldatzeko Real Madridek, eta gainera zuen batere lan erraza Manchester City atzealdean sendo ibilioi den talde bat delako. Eta bigarren zatian saiatu da berriro ere Real Madrid intentsitatearekin sartuz, goian presionatuz, baina
Zitik ongi atera du baloia, Nikoren bitartez, eskuinaldetik, ezkerraldetik batez ere Dokuri baloia ematerakoan Doku metro asko egiten zituen aurrera, Bernardo Silvak ere baloia bikain mantendu du eta bikain eraginkortasunez aritu da, eta 58. minutuan mugitu du aulkia, kasu honetan Gonzalo kendu eta Arda Guler sartu du, Gonzalo egia esan egia da Real Madridek zinbestean behartzuela, goiko erreferentzia hori, gaurkoan Gonzaloren aldeko apustua egin du, eta, azkenerako ez du lortu helburua, eta bere ordez, 58. Minutu horretan Arda Güler sartu, Rodrigo puntara bidali du, eta apur bat kalitatea hori zen behartzuena Real Madridek, ezin baitzuen sakontasuni bilatu, City oso sendo zegoen atzean, gainera kontraerasoan ateratzean ere Real Madrid kosta zaio dezentetan atzera egitea, eta behar bada bederatziaren erreferentzia hori ez zuen behar, une horretan beste modu atera jokatu behar baitzuen. Hala ere ez du asmatu eta 77. minutuan Zeballos kendu eta Brahim atera du, hemen jada ikusten zen, Xabi Alonso pixkanaka erasoko jokalariak zelaian behar zituela ezinbestean, Tibot Kurtuak sekulako bigeldik eta egin dizkio lehenengo Jalani eta gero Bernardo Silvari, horrek salbatu duen handi batean Real Madrid, gero beste bat ere egin dio Dokuri. Eta Zeballosen norgehiagoka desagertuta ibili da, Real Madridek baloia ateratzerako garaian eta apur bat parte hartu du, baina orokorrean jokoan ez du inongo eraginkortasunik izan, Dani Zeballosek bere ordez Brahim atera da, eta ez Brahimek eta ez Arda Gulerrek ez dute lortu nolabaiteko arrisku hori, sortzea. Eta, City sufritzen ari zen, baina era berean eroso zegoen. 70. minutuan gainera aldaketa hirukoitza egin du, Haaland, Foden eta Cherki atera ditu, 3 aurrelari, edo 3 erasoko jokalari, Haaland esan dugu, nahiko desagertuta ibili dela, Fodenek ere ez du asko egin, ez da asko agertu Doku eta Bernardo Silva izan dira gaur, eta horri nahi bada protagonistak. Cherkik ere zerbait egin du, barnek aldera sartu, apur bat jokoan hasi eta Real Madrideko atzealdeari burua usteak sortu nahi izan dizkio, tarteka sartu da barru aldera, egin du zerbait, baina okorrean gero Reinders, Marmoush eta Savinho batera dira, eta Reindersek eta Marmoushek ez dute partidan parte hartze handia izan, baina Savinho azkenean kontraerasoetarako atera du, bazekien jada gutxitan izango zuela partidaren kontrola, partida erabat hautsita zegoen, eta ondorioz kontraerasoetan Savinhok sortu dizkio, esate baterako gerora Álvaro Carreras txartel bat atera dio, Fede Valverderi uste dut ere, aritu da Savinho, eta, pixkanaka Real Madridek aurrera egin beharra zeukan, saiatu da, baloiak erdiratuz, baina sakontasuna ezin zuen bilatu, eta jaurtiketa gutxi izan ditu. Bernabeu jada 78. minutu inguruan edo txistuka hasi da, horre jokalariei urduritasunak sartu zaizkie, eta 79. minutuan egin du Xabi Alonsok jada lehoi guztiak erdira atera ditu, oianera atera ditu, eta Asensio kendu eta Henrik atera du, Asensio oso eragin gutxi izan du gaurko partidan, diko atzealde horretan gainera Real Madridek akas dezente egin ditu, eta, ez da partida ona izan Asenzioren aldetik, eta Henrikek sekulako aukera izan du, 84. minutuan langara bota du baloia, Real Madrid erasoan ari zen, baina ezin asmatu, 87. Doku kendu eta ake atera du, jada hemen erabat defentsan aritzera eta kontraerasoak bilatzera joan da Guardiola, eta kasu honetan, Dokure inguruan zer esan, ustu egin da Doku, partida bikaina jokatu du, eta, naiz eta ez duen gola egin, aukeraren bat edo beste sortu du, baina batez ere Real Madrideko atzealdeari sortu dizkion burua usteak, eta ireki dituen zuloen bitartez, Manchester City garaipenera, eraman du. Eta, Viniciusen inguruan hitz egin behar du, Vinicius ez da bilfin, azken bolada honetan, eta hori Real Madridentzat oso albiste txarra da. Gaur Xabi Alonso nik uste zelaian mantendu duela, baina giroa ere ez da honena behar bada Viniciusekin azken bolada honetan, eta orokorrean Real Madrid
arazo handietan, ura handitan sartu berri da Xabi Alonsoren taldea, jada garrantzitsua zen Gasteizen igandean jokatuko duten partida ura, are garrantzitsuago izango da gaurko porrot honen ostean. Eta honen bestez, Manchester City laugarren postuan ipini da, 13 punturekin, eta Real Madrid berriz, 7. postuan mantenduko da, 12 punturekin, oraindik ere, zuzenean sailkapena ematen dieten 8 onenen artean dagoela. Gogoratu beraz, Real Madridek bat, Manchester City 2 Bernabeun.